Gau, zenbat lautadetan zugalde, zain da zuzer berri nola dau, egunerokotasunaren irudia hau bilatzen zaitu gaur, 10 urteko haur zaunka kadatoz, diru munipaltxau popatikartzen fenomenos, beti zuen alde, eskutik helduta daude rap tarrekalde. Beti berdin, hala ere ezberdin, goitik berata gora beti, hainbat kultura batutak barruan, erreari emateko bultza, ametsak lortzeko konpromesua, zutik irauntzeko gogortasuna, okupa bidea zuzena zurea, bezalauken kontrako joka bidea. Okupazioa jarrera osoa berreskuratu pertsona bat, etxe bat, kapitalaren menpeko mundu honetan, hamar jabedun baina gutxi dira, zer, hemen dikitza, non, errekaldetik, nola, bilotzuz eta beina sinesten, zenbat urteko txabarruan, tinkota gogor utzi kukutxa. Bilboko Errekalde auzoko Kukutza gaztetxea albiste iturri dugu azken hilabeteotan, eraikina usteko mehatxuak milaka lagun mobilizatzea lortu duelako. 1988an Errekaldeko zeinbait gaztek utxik zegoen fabrika okupatu eta gaur arte iraunduen Kukutza gaztetxea sortu zuten. Lehenago, 86an eta 88an bertan beste bi lokal ere okupatu ziren auzoan, baina denbora tarte laburrean kanporatu zituzten gazteak. Ibili luzeagoa egin du Kukutzak, 13 urtekoa. Entsegu lokala, taberna, kontzertu gunea, liburutegia, barazki jantoki herrikoia, arroparen trukerako gunea, eskultura tailerra, teatroa egiteko lekua, rokodromoa, gimnasioa, dantza lokala. Denetarik antolatu dute gazteek fabrika zaharrean, autogestioa beti ipar. Eta Bilbok behar du Kukutza. Behar du, inbertsio handiekin ireki dituen gune kulturalek ez dutelako lortzen Errekaldeko gaztetxeak auzolanean erdietsi duena. Herritarrek euren neurrira moldatutako lekua izatea. Alderantziz izaten da normalean. Neurriak aldez aurretik jartzen dituzte eta herritarrak moldatu behar izaten du, maiz deseroso zaion espaziora. Mehatxuak mehatxu, herritarren mobilizazioari esker lortu du Kukutzak zutik irautea. Baina gustuko balute ere, hormak bakarrik galduko lituzke Errekaldeko gaztetxeak. Egun hauek erakutsi dute hori baino askoz gehiago dela Kukutza. Je suis contre la fermeture des Kukuchas. Solidarity to Kukucha Social Center. Yeah. Kukucha? Kukucha? No. Kukucha, déjenlos vivir, cabrones. I hope this place is gonna stay. Yeah, Kukucha. Errespetuzko elkarbizitza eredu baten alde lan egiten duelako. Kukucha, zorentzat! Gora Kukucha! Que cosa fuera corazón, que cosa fuera la masa sin